Bigarren B-mailan 27. jardunaldiko partidua jokatu dira asteburu honetan, eta Laururen kasuan Gipuzkoarren arteko derbia izan du. Debabarren izan zen aurkaria, Ibarrako Belabieta kiroldegian, eta 5-3ko azkeneko emaitza. 3 puntu oso garrantzitsu lortu zituen taldeak mailari eusteko. Matematikoki, urrengo urtean ere bigarren B-mailan jokatuko du Ibarrako taldeak. Jon Garmendi hemen daukagu taldeko jokalaria partiduaren berri izateko ongi etorri. Bai, gaixo. Aipatu dugu 3 puntuak ezinbestekoak mailari eusteko, eta partidua oso ondo hasi zen gainera, lehenengo minututik 1-0arekin. Bai, azkenen partidu garrantzitsua zangutzako, genekin 3 puntu lortu ezke salvazioa praktikamente hortxe eduki genula, eta orduan partidu hasieratik furtatea ginen, eta baina hasieran gola sartza lortu genuen, eta partidua ondo jarritzen genuen hasieratik. Jabik sartu zuen 1-0koa lehenengo minutuan nortxe jokaldia. Bai, azkenen hor behien 3 laurdenetan berreskuratako baloi bati esker, Javi Antxone baliarek duzun, Javi utzi eta oso ondo duzun. Aipatu dugu Debabarna zela aurkaria, Gipuzkoarren arteko derbia zela, Debabarna 6. da sailkapenean, Ibartarren aurretik joan da, demoraldi guztian talde indartsua dauka, baina demoraldiaren bukera honetan helburu jakinik gabe geratu da. Nolako talde aurkitu zenuten aurrean? Azken partio gorra planteatu zuen, defentsan oso lan egiten taldea da, eta azken partioa parekatua izan zen, baina igual ikusi zela 3 puntun behar handi igual gu geneko agula, eta igual ansiedade pixkatu jo nabaritu zen gura datik. Partioa ikusi zutenek, kantxan izan zirenek agian ez zuten demoraldiko partidurik onena ikusi, jokoa zen izan demoraldiko onena, baina 3 puntuak behar zituen taldeak eta behar hori erakutsi zuen kantxan. Azkenen aurrego zatin batez ere, behiak itxezioen presiogatik, ez genuen jakin izan ondo atakatzen, eta esan partidua oso trabat behar juntzan. Baita ere egia hasieratiken partidua markailuan aurretik jarren gila, eta horrek erasitasun pixkat eman zigun. Halaxe da hasieratik markailuan aurretik joan zen taldea, eta 1-0 horren ondoren 17. minutuan iritsi zen 2-0. Xabik sartu zen honakoa, garrantzitsu izan zen, markailuan aurretik jartzea, edo sendotasun hori markagailuan adieraztea 1-0 hori 2-0an bihurtuz. Partidua zijoan bezala ikusita, behar bada merezi baino emaitza behar zen, baina askotan izatea beste partidua asko ditu aurkaria baino goi izan ganak eta hori markailun ez da nahi islatu, eta larun bateko partio honetan ez da jokuz eta partio oso nahi izan, bintzat markailun aurretik jutea garrantzitsu izan zen. Debabarnek aukerak izan zituen hortxe ikusten ari gara, baina ez zituen gauzatu eta zuek 2-0 hori barrura. Horrek ustean bezala, Kontreraso bat aprotxatu genuen, beraiek 3 jokalari aurrean zituen, eta orduan Kontreraso oso ondo eraman da, Xabi bigarren zutoinen ondo buko duzun. 17. minutuan itxezten 2-0 hori, hala ere atsedenaldiaren aurretik, 2-1 jaso zuen taldeak hortxe jokaldia golpe hartu zuen. Azkenen estrategi asko atea zuen, eta azkenen nahiz suerte txar pixkatekin baloia kanpaz zijolako Andoni beratean sarruzun, baina azkenen hor gertu bilitzen eta gertatzi horakok. 2-1 atsedenaldira partidua ongi hasi zen taldearentzat golpea jaso zuen, bigarren zati guztia aurretik zegoen, Debabarnek aukerak izan zituen ez zuen asmatu, nola kantxaratu zen taldea bigarren zatian? Garbi geunko partioa hendik asko bat zezala, ez ginela oso partio egiten nahi, baina jarraitu barra zeon, emaitza hona zen eta emaitza utxi barra zeon. Eta hortxe 2-2 ez, etorri zen utxi barra zegoen, baina 24. minutuan Trebik sartu zen binakoa. Kanpotik egindako jaurtiketa baten, zuaitzeke ez zuen sorta asko egiz, postea jota gero jozio, baina binakoa eta partio asko atzak egin. Etxeko taldeak Ibarrak Laburuk beharra zuen hori adirazi zuen kantxan, eta binako horren ondoren ez zuen beste partidu batzuetan bezala atzera egin, aurrera egin zuen, eta hurrengo minutuan txipik 25. minutuan 3-2 lortu zuen berriz ere markagailuan aurretik jartzea. Azken garrantzitsua izan zen, ze behi partidu igualatu zuen, eta horrik ikusi zen pixka nervioso gerela, baina nahiko azkar etorri zen gola beste Kontreraso baten eta txipik oso ondo buko duzun. Garrantzitsu izan zen agian ez, jokaldia azkar etortzea, gola azkar etortzea, batik bat lasaitasunarentzat eta taldeak kantxan patxadaz jokatzeko. Azkenen berdinketa horrekin puntun behar handia gu hauka erun eta behieke komodo ikusten, eta orduan berriz aurretik jartze horrekin partidua guralde jarri zen. Aurreko jardunaldian Santurtzin berdindu egin zuen taldeak, 3 puntuak lortu ditu jardunaldi honetan, aipatu dugu mailari ustea lortu dela matematikoki, bigarren itzulia zaila izan da, porrot asko pildu ditu taldeak, baina matematikoki mailari usteak lasaitasun eman dio eta helburua lortu du. Azken
Temporada guzti oso gora beratxo izan da, eta bigarren aurreneko buelta bukazaren ematezun bat taldea erditik aurrera ibiltzeko modun izan goztala, baina bigarren buelta hasieran hor emaitza txar batzu lortu genitun, eta ja bukera aldea ikusita atzeko gertuatzen nahi zirela eta salbazio handiketzea seguratu bintzat partia hori irabazita azkeneko 3 jardunanitan lasaitasuna izango dugu. Bigarren zatiko jokaldietan ere, 3-2-arekin aurretik zen taldea, baina Irunako etorri zen Debabarrenaren aldetik, hortxe jokaldia berriz ere berdinketa jaso zenuten. Kasu hortan atezaina zoitzi bigarren txartel hori atazien, orduan jokalari gutxoekin geduen eta behiek ondo aprobetxatu zuen. 30. minutua, Irunako markagailuan, partidua bukatzeko 10 minutu falta ziren, 10 minutu intentsoak izan ziren, jokatzen jakin beharreko horietakoak, taldeak asmatu zuen horrelako minutu garrantzitsuak ere jokatzen. Guk bagenekin partidua erresetzara izango, partidua aurra joan negin ondi berdinketa zeon, da guk azkeneko indarroik aprobetxatu ditu partidua aurratatzeko. 38. minutuan iritsi zen, haure Jabik sartu zuen, 38. minutu horretar arte sufritza tokatu zen, Debabarrena ere erasora joan baitzen. Debabarrena ere atzeretzan sartu, behiek derbe izanik partidua aurratan nahi zuen, eta horregatik behiek aurra juntzien. Aipatu dugu 3 partidu falta dira, 3 partidu horiek lasai jokatzeko aukera izango du taldeak, nola hartuko ditu 3 partidu hauek, taldeak falta diren 3 partidu hauek? Azkaren gure asma denboraldia aldan ondo bukatza da, aldan postu honen bukatzea, eta 3 partiduk ez dira esak izango, ze bai salbazioa jolazteuen taldeen kontra edo liga jolazteuen taldeen kontra dauzko partidu, eta guk gure ondo ike duen, eta sailkapen aurratza lortze duen. Hortxe 4-3 hori Jabik sartutako 38. minutuan. Azken aurreneko zatin kontrako golen eukigen un suerte zoritxarroi, beste eukizuen, eta defensa iankan jota gero beraten sartu zuen. 2 minutu falta ziren partidua bukatzeko, Debabarrenak ez zuen etxi, eta azkeneko segunduetan itxi zen, Andoniren 5 eta 3koa azkeneko gol hori taldeari erabateko lasaitasuna eman ziona. Debabarrenak partida bukatzea zole ikusita eta galtzen zijoala, batezen jokalaria ateazun, baina nik uste nahiko defentsa hona egin genuen eta gainera 5. sartza lortu genuen. 5 eta 3ko horrekin amaitu zen derbia, partidua mailari eutsi dio taldeak, aipatu dugu denboraldi irregularra izan dela, nola baloratzen duzu taldeak egin duen lana? Azkere, denboraldia jundan bezala ikusita, azkere bizan garrantzitsua zen azkeneko jardunaldea eta salbazio lasaitasun horrekin aiatza, eta baita ere gauzak ondo ez ziena datzen zaila izatea, baina taldeek igual segitu entrenatzen gogo igualakin, eta bintza denboraldia lasai bukatuko dugu. Eta hortxe azkeneko gola, 40. minutuan itxizena, Andonik sartutako 5 eta 3koa. Azken gol horrekin partidua instalortu genuen, jokaldi honetan emaita, rekuperatuta gero oso ondo buko duzun. Hoxe izan da, Larunbateko derbiak eman zuena, Laburuk 5, Debabarrenak 3 puntuak Ibarran geratu dira, 3 puntu hauekin Ibarrako taldeak Laburuk mailari eustea lortuko du, hurrengo denboraldian ere bigarren B mailan jokatuko du, eta azkeneko 3 jardunaldietan lasai jokatzeko moduan izango da. Jon Garmendia, eskerrik asko hona etortzagatik, eta zortean falta diren 3 partiduetan. Zuei. Con el resultado mucho, con el partido creo que hemos hecho el peor partido de la temporada. A veces estas cosas pasan y al final lo hemos ganado, pero el partido ha sido muy malo, el rival no nos ha dejado jugar a nuestro juego en ningún momento y no hemos estado concentrados, no hemos competido bien y aún así es curioso, pero hemos ganado. Pero normalmente es un partido que normalmente hay que perder y analizar los errores y a trabajar el lunes. Ziren nahiko ondo hasi geha, aukera gehiagi sortu gabe, baina beraiek ez ziguten aukera handik sortzen. Eta nahiko txukun esango nuke, irabazten jarri geha bat huts. Baina gero sartu bat dinamika baten, defenditu bakarrik egite genuen, beraiek nahiko erreix atakatzen ziguten, aukera handik sortu gabe, baina kasi baloian jabetza beraiek zeukaten, orduan ibiliga pixkat arrastaka. Eta bigarren zatia bukatu da 2 bat irabazten, 2 batekoa sartu iaia bukaeran, eta pixka sufritzen, eta bigarren zatia ere hola egun da, beraiek hobegok izan di orokorren, eta gu sufritzen, eta portero atezaina atea du hor empate egin doazenen, ez bat aurretik egin doazenen markatu,
eta bueno, ondo defenditu dugu eta azkenen 3 puntu etxen gatu. Bai, azkenen naiz eta salbazioa gertu ez euki, hortxe zeon, azken jardunalditan nahiko emaitza txarra lortu diteu, eta ja duden beldur horrekin bizkatez, eta gaur irazita ia matematikoko ez, baina ia salbatuta gaude, eta lasaituzun puntu horrekin.